Hortikan pasatzen gera jangelara joteko. Ikastola bostetan bukatzen dagoenean, ba, amarengana joteko merienda hartzia. Ateratzeko ikastolatik. Frontoira joteko. Jeisten naizenean erabiltzen dut. Bueno, pasabidea eskola eremuaren barruan dagoen bidezior bat da, auzoaren Erizkaleko aldetik Erregezain kalera pasal izateko. Orduan, alde horretatik datozen familia eta ikasle askok erabiltzen dute ikastolako sarrera nagusira heldu ahal izateko, eta aldi berean auzotarrek ere asko erabiltzen dute bidezior gisara, ez? Da harremanetarako toki bat. Nik esango nuke iluna dela. Zatarra, kolorerik gabean. Kartzela modukoa eta oso ituna. Egongera ideiak hartzen ba ikastolako pasabideari bako ba pizka kolore gehien bateko. Bir moldatu egin behar degula. Kuminen bila marjaura gira gauzak hartzea. Eta hor, esplorazio bat egin genuen. Pasabiderako ideiak hartzea. Targazkiak. Ikusteko pixka bat zer da zegoen hor espeziala. Erabakizun bukaran, ze toki esploratu nizun. Aldeka banatu ginen geroan bertan, eta tresna ezberdinekin hasi ginen esplorazioarekin. Esplorazio horren helburua zan ere bai, ba, bueno, beste begi batzuekin begiratzea espazioa azkenean, ez? Eta hortik ideia jaso pasabidean modu batean edo bestean ba, jartzeko. Neri gustatuko litzaidake, ba, nola dagoen aldapa bat, ez? Eta ba, hor, aldaparen eskinetan landarean jartzeko bere bai kristalak margotu jolastoki bat bezala edo dolategia, eserlekuak. Ba, egotea zuhaitz bat hor. Zuhaitz bat mandarinekin. Tara hartzeko zen. Kaniken aldapa bat, adagin, porteria bat, futbolekoa. Berdin esango nuke. Parka handi bat, atrakzioakin. Montaña rusa eta olakoak. Wanna stay in bed.